Gobernuak premiozkatzat jo du Elizondoko lursail batzuk nahita ez desjabetzea 121B errepide nazionalako irteera zuzena erraisteko Iruñerako noranzkoan. Nafarroan elikadura buru jabetzaren alde egiteko manifestuak 96 entitate eta 105 personen atxikimendua jaso ditu. Nafarroko gobernuak 100 euroko laguntza emango die hilean 3 urtetik berako haurrak dituzten Nafarroko familiei. Elbergel egoitzak 50 urte bete ditu, bizitzaz beteta gaur egun 153 persona bizi dira bertan. Herritarrek zahar berritutako Arantzadiko parkeak dituen 150.000 metro karratuez gozatzeko aukera izanen dute berriz ere apirilaren amaieran. Iruñak lehen aldiz hartuko du munduko 10. triatel txapelketako probetako bat nazioarteko motoziklismo federazioaren egutegi ofizialaren barruan. Sustrai erakuntzako hartarazten du Nafarroko iparraldea makropoligono eoliko berrien mehatxupean dagoela. Ainarak ostiralean iruritako gizarte bilgunean Ane Etxegoienen eskutik. Zutagar musika taldea jarriko du doinua aurtengo herri urratseri. Nafarroko gobernuak asteazkenean bilkuran Elizondoko lursail batzuen nahitaezko desjabetzea premiozkotzat jotzea onartu du. 121B errepidera irteera zuzen egiteko, Iruñako noranzkoan herriaren ipar mendebaldetik. Nafarroko gobernuak lanak lehenbailen asteko izapideak azkartu ditu, aipatutako bidearen 40 kilometroren parean, ibilgailuei 1100 metroko ibilbidea gehigarria saiesteko eta errepidea Nafarroko hiribururako noranzkoan hartzeko. Espedientean 48.384 euroko gastuaren estimazio egin da, desjabetuko lurren jabentzako kalte ordainei aurre egiteko. Urtarrilatik hasi eta martxo arte, Nafarroan elikadura buru jabetzaren alde egiteko manifestuari babesa emateko atxikimenduak biltzeko kanpaina bat ireki zuten Mugari Gabek, Mundu Batek eta IPek elkarlanean. Manifestazioak gizartearen konsumo ereduak, nekazal elikadura sistema eta politiken eraldaketarako baliabide bihurtzeko asmoa dauka, eta lortu den emaitza ezin hobea da, 96 entitate eta 105 persona atxikitu dira. Azken 5 urteotan Mugari Gabe, Nafarroa, Arrea, Mundu Bat eta IPES erakundek prozesu bateratu eta koordinatu bat landu dute agroekologiako eta elikadura buru jabetzako kolektiboekin, erakunde feministekin, ekoizle erakundekin, gobernuz kanpoko erakundekin eta konsumo eta lurralde defensarako ekimenekin. Nafarroan elikadura buru jabetzarantz aurrera pausoak sustatzeko. Lehenik Nafarroan elikadura buru jabetzaren erradiografia argitaratu zen. Zeinek argazki bat eman nahi du Nafarroan elikadura buru jabetzean oinarritutako eredu baterantz transizio egiteko. Zein litzateke abiapuntua eta Nafarroak zein gaitasun duen ezagutzeko. Lurzoruari, labore motei, urari, aberei, ekoizlei eta merkaturatzeari buruzko 19 adierazle aztertzen direlarik bestea beste. Manifesto elikadura buru jabetzarentzat transizio egiteko baliabide bezala erabiliz, Nafarroko hainbat lekutan manifestoa zabaltzen ibili dira erakunde hauek. Nafarroko parlamentuan ere aurkeztu zuten eta manifestori babesa emateko atxikimendu biltzeko kanpaina bat ere martxan jarri dute, emaitzak paregabeak lortuz. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran hilean 100 euroko laguntza berriaren nondik norakoak ezagutu ditu 3 urtetik berako 9.000 haur foru erkidegoan adin horretako haurren 165 ardurapean dituzten familientzat. 1.200 euroko ordainketa bakarra egingo zaie eta foru gobernuak 10,7 milioi euro inguru inbertituko ditu. Laguntza zuzenean tramitatu alda Eskubide Sozialen Departamentuko erregistroan. Iruñako González Tablas kalean oinarrizko gizarte zerbitzuetan eta telematikoki gizarte zerbitzuen webgunean. Baina Eskubide Sozialen Departamentuko familia eta adingaben azpi zuzendaritza eskari prozedura eta programa informatikoa prestatzea amaitzen ari dira eta baldintza orokorrak jadanik ezagutzen dira. Zehazki, hilero 100 euro jasotzeko eskubidea izango da. Joan den urtarrilaren batetik haur bakoitzeko 3 urte betetzen dituen arte. Beti ere, 2022ko abenduaren 31 adin hori jadanik beteta izaten dutenean.
El Vergel 50 urte bizitzaz beterik irakurtzen du pertsona batek egun hauetan Nafarroko gobernuko El Vergel zarretxera hurbiltzen bada. Mezuak kartel zabal batean ageri da, bertan egoiliarrak diren eta izan diren emakumen eta gizonen aurpegiak ikusten dira, bai eta haien familienak eta zentro horretako langileenak ere. Martxoaren 8tik aintzinera 50. urte urrena ospatzen ari dira, eta Nafarroko lehendakariak atzo arratsaldean itxi du festa egitaraua. Gaur egun, El Vergelen 153 persona bizi dira egoitzan eta guztira 163 plaza dituzte horietatik 58, hau da 137 bederatzi mendekoak ez diren adinekoentzat daude gordeta, eta gainerakoak maila ezberdinetako mendekoentzat. Egoitzako plantilla 223 profesionaleko osatzen dute eta hoiekin honako zerbitzu hauek eskaintzen dira. Terapia okupazionala, fisioterapia, psikologoa, gizarte langilea, gogoratze gela eta zentzumenak estimulatzeko gela, erizaintzako taldea eta 24 orduko medikoa, sukaldea eta garbitegi zerbitzua, mantentze zerbitzua eta parte hartzeko aholkularitza zerbitzua. Gainera, El Vergelek eguneko zentro bat du, 1985an sortua, mendekotasun maila ezberdina dituzten 65 urtetik gorakoentzat. Bertan eguneko arreta eskaintzen zaie errehabilitazioko eta gizarte eta kultura arloko oinarrizko premia terapeutikoei. Arantzadiko parkea herritarrendako berriz ere erabat zabalduko da apirilaren bukaeran, 150.000 metro karratuko espazio hortako lanen bigarren fasea amaitu ondoren. Arga ibaiaren meandroan, Iruñetik igarotzean. Hirigintza gerentziako eta batzordeko kideako obren bilakaera ikusten izan dira. Lanek orain ardaz dute Arantzadiko kirolgunearen inguruko zoladura lanak amaitzea eta mantentzen lan gutxi behar duten espezie berriak landatzea. Parkea gune jasangarri bihurtze aldera. Gaur egun Arantzadiko inguruneko kaleko lanak amaitu dira Vergel kalearekiko duen loturan, Arantzadiko kirolgunearen ondoan. Kalea oinezkoendako bilakatu da nibelean, ala espaloietan ez dago altuera alderik. Izan ere, irterako eremu horretan oinezkoendako espazio jarraitua mantenduko da hormigoi garbiztukoa eta gutxienez 2 metroko zabalerakoa, eta 3 metro asfaltokoa. Sistema horri esker bideak zabalera handiagoa izatea lortu da, baita kirolguneko horma bat mugitzeari esker ere. Eta Elredin ikastetxeren ondoan, euste horma bat eraiki ostean. Eremu horretan amaitzeke daude kirolguneko sarreraren ondoko zoladura lanak. Hori dela eta bidea ez da oraindik zirkulaziorako ireki, esku hartzea barne hartuko du hiri altzariak instalatzea zurezko eserlekuak, beso euskarriekin eta hormigoi leunduzko eserleku jarraituak, baita bizikletak aparkatzeko euskarriak ere, igeri lekuetako sarreran. Garaiaren plaza handiaren inguruko lanak ere dagoeneko bukatu dira, gune hori atseginagoa bihurtuko duten aurrendako jolasguneak instalatzea besterik ez da falta. Lanei esker alaber ur goraldiko basoaren inguruko bidea eta argiztapen amaitu dira, era berean ur goraldietan ura sartzen den eremua eraberritu da. Parke guztia dranatzea jasangarriko sistema berri batekin proiektatu da, ura lurpetik birbideratzen duten ustubideak eta hodiak kentzea ahalbidetzen duena. Gainera, mantentzen lan gutxi behar duten espeziak landatzen ari dira, gutxiago ureztatu behar den parke jasangarri baten alde eginez. Bigarren faseko lanak egiteko inbertsioa 2,32 milioi euroko izan da beza kanpo eta 2013ko lehen fasean egindako lanei gehitu zaizkie. Izan ere, 2008an ideia lehiaketa baten bidez hasi zen proiektu horrek esku hartzaren lehen fase bat behar izan zuen. Datorren martxoaren 28an 10. trialeko film munduko txapelketako frogetago bat jokatuko da Navarrarenan. Iruñan dago lehen aldiz froga hoietako bat, nazioarteko motoziklismo federazioaren egutegi ofizialaren barruan. Ikuskizuna mundu osoko 115 herrialdetarako telebista operadore nagusien bidez emango da 355 milioi personako audientzia potentzialarekin. Iruñako udalak parte hartzen du ekitaldi honetan. 18.150 euroko kostua duen publizitate babesletzako kontratu baten bidez. Lankidetza horren baitan udalak 2 zozketa jarditu abian udaleko sare sozialen bidez.
Zehazki Iruña Gazteko profilek 2 sarrera bikoitz eskaintzen dituzte Instagrameko euren kontutik. Parte hartzeko saridura zein personarekin joango den izendatu behar da sustapenaren argitalpenean. Turismo abildua Visit Pamplona Instagrameko profilak Bertzalde Iruñako asteburuaz gozatzeko pak bat ere zozketatu du. Bertan, sarrera bikoitzaz gain Nafarroko hiriburura trenez joateko bidaia, ostatua eta esperientzia gastronomikoa daude. Txapelketa arratsaldeko 7:00 aintzinera hasiko da eta 2 orduz 9 pilotuk elkarren aurka jokatuko dute pabiloian, prestatutako 6 guneak gainditzeko. Ekitaldia lehiaketa eta ikuskizun nahasketa bada, non pilotuek sailkapen erronda eta final eredu baten parte hartzen duten. Pilotu hauek bertzea bertze Toni Bou, Adam Raga, Gabriel Marcelli, Jaime Busto eta Benoi Binkaz, Tobi Martin eta Mateo Gratola internazionalak dira. Trial bizi erakustaldi bat ere aurreikusten da. Diego Garrues García Lizarrakoaren parte hartzearekin, txirrindulari modalitate horretan junior mailako munduko txapeldun berria. Sarrerak salgai daude webikoitza xtrialpamplona.com webgunean. Lekuaren arabera, prezia 25 eta 30 euro artekoa da helduentzat eta 15 eta 20 euro artekoa aurrentzako. Premium herri kopuru mugatua dago 45 euro aurrentzat eta 60 euro helduentzat. Bortzirien eta Malerrekan 2 makropoligono eoliko berri eraiki nahi dituztela salatu du Sustrai Fundazioak. Egitasmo hauek Etxalar, Igantzi, Zunbila, Arantzako Ezkurra Eratsun, Saldias eta Bintza Labaienko lurretan kokatzeko asma du Madrilgo enpresa batek. Hori dela eta Sustrai erakuntzak prensa ohar bat kaleratu du. Makropoligono eolikoen eta fotovoltaikoen edapenak eta goi tensioko proiektu berriek aurrera jarraitzen duten Nafarroan, enpresa elektriko handien eskutik eta Nafarroko gobernuaren laguntzarekik, dio prensa oharrak. Orain, Bortziritan eta Malerrekan ezarri nahi dituzten 2 makropoligono eolikoak bakoitzak 50 megabatiokoa. Proiektu hau bukatzen duen enpresa Zelena Renovables SL da, Madrilen egoitza fiskala duena. Horretarako dagozkion kudeaketak egiten ari dira sare elektrikora konektatzeko eskubideak lortzeko, bai eta fidantza bat jartzeko ere, hainbat milioi eurora iris daitekena, dio prensa oharrak. Sustrai Fundazioak gogorazten duenez egitasmo hauek biodibertsitate arriskuan jartzen dute eta ez dator bat gure beharrei erantzuteko plangintza demokratikoarekin. Milaka nafarren bizkar egiten ari da haietako asko plataformetan antolatuak, mobilizazioekin eta alegazioekin beste eredu energetiko bat eta egungo ekoizpen eta konsumo harrapariaren eredua sakonki aldatzea eskatu dutenak dio Sustrai erakuntzak. Sustrai erakuntzak zalantzan jartzen du gaur egun garatzen ari den ekoizpen eredua, ustez berriztagarriak diren proiektuen enpresa kolonizazio horren balantzea ezin da mingarrigoa izan. Ez dio subiranotasun eta buruauskitasun energetiko handiegorik ekarriko Nafarroari. Ekoizpen eta merkaturatze erabakiak multinazional energetikoen eskubai daude, dio prensa oharrak. Ez du elektrizitatearen prezio murriztuko langileen eta herritarren gehiengoaren poltsikoak kolpatuz eta oligopolioen onurak gizenduz. Prensa oharrak gainerazten du. Azken urteotan ez du berotegi efektuko emisio kutsatzaileen murrizketarik eragin. 2030erako Nafarroko energia planak onartzen zuen bezala. Proiektu hauen garapena testuinguru berezi batean ematen ari direla gogorazten du Sustraik. Nafarroko erakundek dinamika horretan parte hartzen ari direla eta bai gobernua bai alderdi politikoak araudiak, planak eta dekretuak onartzen ari direla energia eta materialen alferrikako konsumoak murrizteko plangintza arrazionalizatekin urrun salatu du Sustraik. Baztango kultur zerbitzuak antolatua eta zinema zikloaren harira Ainarak dokumentala eskainiko da martxoaren 17an Iruritako gizarte bilgunean arratsaldeko 7:00 aintzinera. Ane Etxegoien abeslarien eskutik dokumentalaren egilek hegoaldeko Pirinioetatik Maulera milaka emakume nafar eta aragoirrek 1870 eta 1940 bitarteko urteetan egindako bideari heldu zioten. Ainarak hegaztiekin duten antzagatik ala deituak
neguero joaten ziren abarken industrian lan egitera. Udaberrian etxera itzultzen ziren bertako ekonomiari laguntzeko, beren familia eratzeko eta bizitza berri bati ekiteko. Denboran, geografian eta inguruabar historiko eta personaletan zeharreko bidai bat kontatzen da hemen, artxibo, dokumentu, argazki eta elkarrizketen bidez azaldua. 2023ko Ipar Euskal Herriko ikastolen festaren abestia Zutagar taldeak egin du, Urratsak zubi izenekoa. Honen bideoklipa Inge Arinek egin du. Astearte honetan Baionako Zuzulu tabernan egindako aurkezpenean azaldu dutenez. Aitor Gorosabel eta Xabi Bastida Zutagarreko taldekidekin batera, Inge Arin bideokliparen egilea eta Koldo Rodríguez Akarregi Herri Urratseko koordinatzaileare aurkezpenean izan dira. Inge Arin bideoklip egileak collage teknika hautatu duela azaldu du, izan ere hastapenetik jakin zuen ez zituela musikariak soilik musika jotzen erakutsi nahi. Aitor Gorosabel abeslariak onartu du ore bat bezala bizi duela Herri Urratsen abestia egitearen eskaera. Hego Euskal Herrian euskaraz bizitzea zaila bada